Orleta Ugalde naiz, Zarauztarra, 54 urte ditut eta kirol teknikaria naiz Eusko Jaurlaritzan. Duela urte terdiz, ez daudala hilekorik, menopausika naiz beraz, eta ziklikoa. Niretzat hilekoaren etorrera oso momentu garrantzitsua izan zen. Kirolarien nintzelako, lehen hileroko amenarkia atzeratu egin zitzaidan. Eta orduan bizi nuen zerbait falta zitzaidala. Nire inguruko neska guztiak hilerokoa zuten eta nik oraindik ez nuen. Eta orduan pozik hartu nuen hilerokoa etortzea. Hori alde batetik. Gero bestetik etorri zitzaidanean sentitu nuen lotza eta gogoratzen naiz. Eta baita ere sentitu nuen ez nekiela momentu hortan zer egin, nola kudeatu hilerokoa eta nire kirol jarduera. Inork ez zidan hitz egin hortaz eta atzian ezerra esan du hortaz. Hilerokoa eta menopausia emakume guztion gure prozesu vitalen parte dira. Eta eragin zuzena dute, bai batak eta bai besteak kirol errendimenduan. Ez bakarrik kirol errendimenduan, kirol lesioetan eta beste hainbat kontutan. Hilekoa daukasun momentuan adibidez errendimendua jaitsi egiten da. Baina gero estrogenoan pikoak igotzen direnean errendimendua igo egiten da. Eta eragin zuzena du errendimenduan. Horregatik, batez ere hilekoa bezarkatu egin beharko genuke. Gure kirol plangintzaren barne sartu, gure gorputza ezagutu eta aintzat hartu behar dela emakume ziklikoak dela eta ez dela zerbait puntuala, baizik eta gure bizi iraupen guztian jarraipen ematen diogun zerbait. Hilekoa, menopausia ez dira gaixotasunak, gure bizitzan zikloaren parte dira. Eta orduan ez dira gaixotasun bezala tratatu behar. Baizik eta gurekin doazen elementu dira, ezaugarriak dira, eta beraiekin bizi behar dugu eta kudeatu egin behar ditugu. Orduan, adibidez, emakumeen erdiak menopausian sartzean kirola egiteari utzi egiten dio. Menopausiak dituen ondorioengatik. Eta kontrakoa egin behar dana da, ariketa egokitu egoera horretara, eta gainera gero behin estabilizatzen direnean hormonak eta orekatzen direnean, berriz lehenengo errendimendu mailara iritsi daiteke. Orduan, bai hilekoan edo bai menopausian edo edozein gure beste prozesuetan ere, egin behar duguna da ezagutu eta kudeatu gure osasunari eta guri on egin dezagun. Ni momentu honetan menopausiakin nago. Kirolean jarraitzen dut, azkeneko 4 urtetan arraun egin dut, veteranoen kantauriko ligan, eta aurten ez, denboraldi honetan ez, baina jarraitzen dut korrika eta jarraitzen dut kirola egiten eta horrela. Orduan, zoru pelbikoak indarra galtzen du eta maginarekin lanean ari naiz, hori sustatzeko, adibidez, zoru pelbikoak hobeto sustatzeak egiten duena da, beste guzti ere hobeto sujetatzea, eta korrika errazago egiten da. Fisiologia aldetik eta horrela, bai sofokoak eta gauzak etortzen direna, beroaldi hauek etortzen direnak, detektatzen ikasten duzu, eta zu zeuk ere errazago kontrolatu ditzazkezu, nik adibidez ariketarekin errazago kontrolatu ditzazket. Azten momentuan kirola pixkat egiten bali edo pixkat temperatura gehiago egiten joan egiten da, nire kasuan adibidez. Baina badaude azkenean ariketarekin menopausiak ere lagundu ditzazken gauzak. Eusko Jaurlaritzako jarduera fisikoaren eta kirolaren zuzendaritzaren eskumena da goi mailako kirola. Horregatik daukau zentru bat, Getxon, Faduran, goi mailako kirola hartatzeko. Hor, goi mailako kirolariei inkesta pasaren izkien, galdetegie pasan izkien, bai hilekoari buruz, bai gernu ihesari buruz, eta orain galdetzen zaie baita ere hilekoaren ze momentutan dauden. Ari gara prestatzen, abian ditugu 2 bideopilula, bat zoru pelbikoa indartu eta lantzeari buruz, eta bestea hilekoa izatearen garrantziari buruz. Bi hauek batez ere goi mailako kirolari zuzenduta, gure eskumenekoa direlako, baina baliagarria direnak beste edozein kirolarientzat ere. Eta horrez gain nahi duguna da, entrenatzailei lagundu, irizpide hori ere, hilekoaren fasearen irizpidea, beren kirolprogramazioetan barneratzen, eta hortarako laguntza ematen ari diegu. Aliatua bilatu behar ditugu, eta kontua da formakuntza eta ispatasuna. Aliatua bilatu behar ditugu, adibidez, nire kasuan adibidez, sensibilidadea duen emagin bat aurkitu dudalako, edo sensibilidadea duen fisioterapeuta bat topatu dudalako, eta horren laguntzarekin egiten dalako, edo bai formakuntza, eta bai jasotzen duzuna zure ingurunean zabaldu,
zure beste lagun kirolari zabaldu, zure klubean zabaldu, behar dugulako nahita nahiez, mesua zabaltzea, naturaltasunez, eta batez ere, gure osasunerako dela, eta gure bizi kalitatea hobetuko dela.